filosofiako karrera Donosti ninun, eta falta zait bukatzeko proiektue, karrerakoa. Eta hortik, pasan nintzen Tolosaldean, goi mailako zikloa egitea. DBH bukatu eta Freixoroan etorri nintzen erdi mailako abeltzaintzako zikloa egitea. Eta hemen egin ditut, erdi mailan 2 urte egin ditut, eta hoxe izan da nire ikasketa ibilbidea, eta hau bukatu eta lanen hasi naiz. Ikastea, etzan nahi oso ondo ematen zitzaiten zehoze, eta batxilergoa utzi nun, nintzalako ikusten, enun ere buruan ikusten. Utzi nun eta erdi maila aukeratu nun, erizain laguntzaileana, Immaculada ikastetxean, Tolosan. Nire lana utzi gabe, baldintza betetzen zidan, ematen zidan, ikasketa bat hasteko eta gogo handia neukan. Batxilergoa ikasi nun, Goierri eskolan, eta gero beti da nahi gustatu izan zaitenez bai mendie, bai basoa, animalik, baserri munduan ibili izan naiz beti. Freixoro eskola etorri nintzen, ingurumen kudeaketako goi mailako zikloa ikastea. Arte Ederretan lizentziatua naiz, baina inoiz ez dut nire ikasketekin zer ikusi daukan lanik egin. Ikasle nitzanen, hasi nitzan ostalaritzan lanen, eta hor eroso neon, eta ez nitzan arriskatu gehiegi, eta jarraitu nun hortan lanen. Egia da, gero ama izan itzala, eta ama izan dakon, ordutegik eta etzian oso kompatiblek amatasunakin, eta senarrak esan zian, animatu zaitez zerbait ikastea. Eta esan zian, nik mekanika ikasi nun, izugarrizko irterak dauzka, eta animatu zaiz, gaina guain, enpresa askotan neskak nahi dituzte hartu, pixkat ez, parekidetasuna eta lortzeko. Eta egia esan ez neon oso konbentzituta, baina animatu nintzen. Ni pentsatzen nuen, bukatukot eta geho ze. Orduan esan nuen, nola dauketen bizi guztie bukatzeko nahi etenen, zentratu nintzen, ikasiko zerbait lanea eramango nauna. Nekilako zertan hasi behar nintzen lanen, eta batez hartu nahi nulako bide bat nik montatu nahi nuen negozioa biderauta zegoena. Orduntxe, deskubritu nun ikasteko balio nula eta bultzatu ziaten pila bat, inguruko irakasleek, eta animo horrekin eta ikusita aurrean joala eta helburu bat ikusten nula oso errexen zitzaiten. Eskolan izatezan gehiago klaseen eseri eta irakaslea entzun behar, eta ni hortako oso txarra nintzen ez, Peñaskalen funtzionamentua ikusita dela klaseen ordu gutxigo eta tailerren ordu gehiago eman, nire perfiantzako asko zeo behar zen hori. Nire adinean 4 urteko ikasketa batek bertigo pixka bat ematen du. Eta hainbeste urte nola pasadiran leheno ikasketak utzita, pentsatu nun askotaz niretzako 2 urteko ziklo bat proba egiteko, igual presio gutxiago edo. Espektatibak bete zituen, azkenen goi mailakin gertatzeana zu ikastea zoaz, eta menu ikastezu laneako, ez tezu ikasten metodologia oso teoriko bat azkenen. Guztiz baliagarria. Eta ez dautu nun, zertan lan aitea, zertan jendeakin kontaktu jaukitzea, Eta gero hortik aurren dituten ikasketa guztik lanen nahi nintzela, nik uste baita orduan errexago intzaitela, nekilako zertan joan. Oso baliagarria iruditzen zait, hemen indako 2 urtek, eta edozein gomendako nioke hasi behar du nahi, egunea etortzea. Askotaz irekiagoa da, oportunidade askotaz gehiago daude, laguntza gehiago daude, eta ni pentsatzen dut asko ikasten dela. Oso gertuko diala, ez diala eskolako irakasle bezala, hemen oso gertuko dia, entzuten dakite behintzat. Erizain laguntzailea bukatu nunen netzako hori zoriontsu nintzen. Beste guztia etorri da pixkat, bizitza horria dijoalako eta abantzatzen jo naizelako, baina. Gure ikasketa sistema dago fokalizatuta ikasle guztik unibertsitateen bukatzeko, eta ez da gutxi gore ez daukezu zertan unibertsitatea joan beharrik. Orokorren gertatzea, nire gomendioa esate izuten bezala. Da, zerbait gustatzen lema zaizu, berdintzait mekanizatu gustatzen lema zaizu, informatika, edozein gauz, erdi maila. Naiz adina izan egin proba, eta gutxinez saiatu. Ikastea asko gustatzen zaion personei, porque aparte eskolakiko irakaslekiko tratua ez da berdina. Nik askotan esaten bezala bide luze aukeratu nula, baina bide luze hortan ikasieten guztia eta topatueten guztia hori dena ez dit inorrek entzen. 2 urtetako formakuntzan laneako erakuste zaitue, ez
teorian, adibidez ingenieritza bat izan daiken bezala, erakuste dizue lanpostu konkretu bateako oso azkar ikusi daikezu, kasu horietan, zuk aukeratuzun bidea gusta zaizun edo ez. Basozain izatea nahi duen horrek, modula ikastea bideik egokina izango litzekela. Goi mailako ziklo batekin, basea nahikoa eta gehiegi dela. Hemen kasuk dauzkeu gure enpresan, jendeek egin dula ingenieritza bat, arlo teorikoa oso garatuta dauke, baina gero honea adibidez makina batea etortzenen ez du kontrolatzen. Orduan, lanbide heziketak ez dizu kentzen, gehitu jo.